Pello! Pello, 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 pello! Beste behin, heldu die San Pedroak. Aurtengoan, Luis Ezeiza Herri Eskolako tximeleta gelako ikasle dien Imama, Pello eta Manajilek emango diote jaiei hasiera. Egunez egun aldarrikatzen eta guztion artean lortzen ari garen bezala, jarrai ezagun guztiona eta guztiontzat izango den Eskoriatzat herria sortzen. Jarrai ezagun guztiok jai libre, aske eta errespetutsu batzuez gozatzen. Ya han llegado las fiestas y este año los encargados de darles el inicio serán Imama, Pello y Manajil, alumnos del aula Chimeleta de Luis Ezeiza. Por un Eskoriatza, por un pueblo y por unas fiestas para todos y todas. Elkar zaindu, elkar lagundu, elkarri entzun eta elkar bizi.
elkarrekin hasi eta elkarrekin hezi.